Greziako gobernu formak. Zer gobernu mota egon ziren Greziako polisetan? Greziarrek demokrazia sortu bazuten ere, Greziako polisek gobernu forma desberdinak izan zituzten beren historian. Tirania. Batzuetan, pertsona batek, tiranoa, boterea indarrez hartzen zuen. Aldi baterako eta bere nahia inposatzen zuen. Elite militar baten, atzerriko armada baten edo herriaren babesa izan da. Adibidez, Korinto. Monarkia. Boterea oinordetza bidez eskuratzen zen. Eta monarka batek zuen. Monarkak gai erlijiosoez, ea militarrez arduratzen zen. Eta lur jabeen aristokraziaren babesa zuen. Adibidez, Macedonia. Oligarkia. Boterea aristoien edo onenak esku zegoen. Lur jabe handiak ziren. Gerlarien elitea osatzen zuten, eta legeak erabakitzen zituzten. Adibidez, Esparta. Demokrazia, boterea herritarren eskuetan zegoen. Herritarrak batzar batean biltzen ziren. Eta, hor hautatzen zituzten agintariak. Eta bozkatzen zituzten legeak.